Ezakizu baina niri nervioak pixkat jo nintzaizkit. Ezakizuri? Nik ez nitu. Oso ondo. Nik ez daket txistorra gogoa. Nik ere, buah. Ama. Bueno, Egunon, Kaixo. kaixo Ana, kaixo Ane. gure argazkilaritzako ikaslek, Ana, bigarren mailakoa, eta Ane, lehenengo mailakoa. Eta, bueno, gaurkoan zuekin jarraituko dugu. Zemuz, ondo, nerviok, foko asko. Jende asko ere, no? Ematen ez. Jende honit, jende gehiago. Bale, adibidez, Ane, zukin hasiko gara, lehenengo mailakoa izan da. Nolatan edo zeatik aukeratu zenun argazkilaritzaitea? Bueno, pues nikin nun Bilbon Arte Ederren Fakultatean sorkuntza eta diseinuko gradua. Eta hor bai izan hola klaseren bado argazki kamera bili genuna, baina ez genuen sakondu haunitz. Eta hor gelitu nintzen gogukin gehiago ikasteko eta ikusen aukera hona zela. Eta daramazkigun kurtsonetan 3 hilabete hauek, nola baloratuko zenituzke? Egia erran izan da espero nuna, pentsatzen nuen izango zela olakoa eta klase nahiz gustora, klasikokin ongi, eta momentuz konten. Bai. Posten gea. A ber, ikusi dugu, eta gero bai, esan digue, Txibatazo. bai, lasai. Euskalki desberdina okezu. Hemen gehienak Gasteizkoak izango edo leku ezberdinatik, adibidez Gipuzkoako gea, eta bakoitza bere euskalkia dauke. Edo batua. Bueno. Eta zure euskalkia de, entzun dut eta esan digue, neko xiribria dela. Nondik zera adibidez? Nafarro iparraldeko herri batekoa dela 5 hiritan dagoena. Eta justo gaude mugan iparraldekin orduan, bai badugu eragina handia iparraldeko euskara. Eta euskara etxen ikasi zu, eskolan? Hitzetik beti eta beti dena euskaraz. Mi esker. Ana, horrein zurekin. Bigarren mailan zaude, horrek esan nahi du, proiektu integratua gertu daula. Zehoze esan dezakezu proiektuari buruz, ideia bat daukazu, ez, galduta? Nahiko galduta nago. Oraindik ideia, gaia ez daukat guztiz zehaztuta, baina badakit modarekin erlazionatuta izango dela. Batez ere, modako aldizkarietatik datorrelako nire inspirazio gehien. Bueno, eta bigarren kurtson zoz. Ia bendune honda urte terdi. Zemuz, zein da gehien gustatu zizun proiektua, gustoa egon zeana? Lehenengo kurtsoan egindako udazken erronka asko gustatu zitzaidan, baina aurten egindako Uruñuela dantza eskolarekin egindako proiektua nire gustukoena izan da. Eski honi ona izan zen, Azaldu pixkat, jende antzatezakina, ze gu bakio. Uruñuela dantza eskolarekin kolaboratu genuen haien portfoliotarako argazki profesionalak egiteko. Azkenean izan da gure lehen kontaktua mundu profesionalarekin eta argazkiak estetikoki nire estilokoak dira. Kaina arkitegu dantza. Bai. Eta zien majogok, entzun ze, urren urten zuekin beharko zue, eta jun ideiak hartzen, jun pentsatzen, ez estresau, lasai, osea, potoloa da, denboa daukezue, pixkat astuna, baina eski gero behaiekin egon da, eharrak dile etortze zaizkizue, dakiue nola jarri, zein, nola deitzeien, guk ez daukegu ideiak, baina baina artean ulertze ziren. Oso prest daude laguntzeko eta behaiek ziurrenik gu baino gogoiek gehiago daukatela argazki datatzen. Eta, Ana, gomendatuko zenuke Idarte argazkilaritza ikasketak burutzeko? Bai, ni gomendatuko nuke, azkenean ni hasi nintzanean ez nekien ezerez argazkilaritzari buruz, eta egindako proiektuekin asko ikasi dugu mundu profesionalari begira. Eta azkenean jende oso jatorra ezagutu dut nire pisukideak. Muxu batzuk. Oire! Gracias! Eta bai, gomendatuko nuke. Bale, zuekin amaitzeko, lehen handerri esan diogun bezala, galdera azkarrak, motzak gehiago zautzeko, hor puntutasun bat emateko. Sagardo edo kalimotxo? Sagardoa. Ez da bera. Ja, zergatik, a ber. Nire farraberenak kalimotxarekin dira. Kalimotxa oso herritakoa da. Eski, kalimotxo oso da. Sagardoa? Nire sagardoa beti. Afaltzeko lasai. Eski ez dakizu, nire sagardoa festa konkretu batzukin lotze ditut. Ja, nire bai. Pero afaria familiekin tal, sagarduen. Bueno, osaba bali madau ez. Edo Santo Tomas eguna.
Sagardoakin dijo ere. Bueno, donostiarrak hemen. Claro. Eta bueno, bakoitza euskalitz gogokoena, ane? Nik auketu dut nire euskalkin idutzen zait dela polita, eta birrengotia dela itxeko azken pisua, ganbara deitzen dena. Nola? Birrengotia, da, bigarren goitiko. Claro. Ana? Ez dakit, iso asko gustatzen zait. Zergatik. Jendea isiltzen denean, lo mejor. Iarra, Eta euskal abesti gustokoen bat daukazue, bai, Bueno, kosta zait aukeratzean niri, zaitzen dut gehiena euskaraz, baina auketu dut ez dakit izatzen duzen itoitz taldea, da talde bat zarra. Ezekielen esnatzea, bi izena du kanta. Ba, gero etxarkuteko jarriko dugu hori esan. Bat, ematek mesez, apunta hau izena, gero pixun entzuteko, bazkaltzen nahi bitarten. bai, hauta gero. Bai. Nik ez dut abesti asko euskaraz entzuten, baina San Sebastian martxa nire gogokoena. Bale, baina, zergatik, Ana? Donostiarra naizelako eta tanborra da festariko berena delako. Baina, batxo. Bakizu zeinena da? Lehen esan dit, Carlota, baina... Vale. Estupendo. Eskerrik asko, Ana, asko nire intzutagatik, Bueno, eskerrik asko biloi, oain urrengoekin jarraituko dugu eta mila esker hemen podcastan egoteagatik. Animo, Ana, proiektu integratuakin eta zuan ere sorte hon bi kurtsoa. Eskerrik asko. Ez.